Irrintzi bat entzun dugu ezpataren aurrean. Kaixo, beñat urrutia pujana naz, eta jatabeko naz. Irrintzi bat entzun dugu ezpataren aurrean, oskorria zabaltzen da Euskaldunen lurrean. Dantxaria naz, dantxari profesionala izan naz, urte askotan, jarraitzu eton dino, dantxari izaten. Zinintxan, oker joaten nintxalako. Makurtuta, torran arte ziminteko, baletak inasi, gero baletatik gero, Iñaki Goirizelaia deitu zoztan, joateko Milotx dantxa taldera, men bira, eta dantxa jarraikidekin jarraitu dut, eta, ibilbidot ikasi izan. Eta, gero baita, ez dantxa bakarrik dantxari modu, beziko baita dantxan teoria baita lantzen dut, momentuetan dantxertina hau irakasle. Ikerketa egin eban, hemen jataben, ia ze dantxak egoten zidan lehen, eta nola joan zanda guztiera aldatzen. Eta joan ditzen baserri galdetzen, baina unteritan zeiten zabien, o zeiten zabien udan, eta San Lorentzotan, edo. Eta entean nintzen, soka dantzat egiten zabiela. Eta soka dantza hortan, bai egiten zuten, joate ziren burdiakin eta holan goietasera. Eta egiten zuten azan, egon duzulako zagi bat, dana ardoakin eta ero bakaioa. Eta erak izuten dantza, soka dantza egiten zuten bitartean nori eman, soka dantza importantea norrateatzen dozu. Bikotea dan, ezagun bat dan, familia tono jokua egiten, otortan ibiltzen ziren berretan. Eta kontu esan, gero erabakitze zuten nori eman, janari hori. Tori hau zointzen ditu polita zen. Ni jataberan atorrenean, asko gustatzen ja paseoak emateana. Igotzera ona eleizara, geizteana udaletxera arte. Eta gero, azkenean bitxia edutzen jatana da, eta ez duten la topa Euskal Herrian beste inon, da zen laua da, baiara guztia. Zelako airea dekozun hor, eta zenbat ikusten dozun. Bilbora arte ikusten dozu, edo Anboto, dan ikusten dozu, eta ditu zaitu toki bitxia dela.